Pasatu gabe martxetatu non, ongi pasatu eta urte berrion. Haute prezioak askoiko dira gabon. Hauten prezioak askoiko dira gabon gauko lironetan. Urroia erosten, arroa edaten, giroia gartzen etxetan. Beharrik lapok ez duen behar, basolion beran betan. Bezera jauten gure etxetan, nopari pilan egetan. Azkenan kontrastatu beharko banaketako Superman.
ere, hemen urkitu gara, horrego txokora eta horrak, beti bezala, urtero bezala, jatik egin gabe, honentzera eta gari doni. Ongi etorri die, ongi etorri, gure dugutu zaten guzti ere bai, eskambila gure tozkeagatik. Bueno, urtero bezala, segarretxea erazunaten, gure segarret bizuten duzuen, ez dugu aztu bat, bereien esker, gu ere hemen gaudela, Eta orain, gure xokotan, prestatu dizuegu olako eszenatoki bat, eta gero asko dira urren kantari, dantzatik izatekiko dizute, eta gero musuak asko gara. Ez dakit, nekatu egon dezaten edo nola? Arraskolten gaudela, edo goetxatzen eta ikuta, olako publizazioa eta nintzatzen eta okiezera hortako. Ederki, eta olentzerok lan lanak iguiten duela, kriston lana, baino, bere onduan ere, bari dominik kriston lana egiten du, baiet? Kristona egiten dugu bai. Birek eta asko dela laguntzen dugu desente. Denen artean egiten dugu ekipo horra, denen egiten dugu. Aski ongi. Bueno, beraz, jake nekatu ezaten eta gero kriston lanen barra duzuela, gaua luzi izaten da gaurkoa, zazte horrat, batxo, erori gabe, eta jarretzen kasu buru, honetzen hau, kasu buru egin. Eta hortzen jarri biek, batu zaizte, goxo, eta ber. Bueno, gure aurrek uste dut prest daudetela, beraz orain kopla batzuk kantatuko dizkizuegu, bai? A ber, beneko taldea. Bigarren taldea eta egude.
taldea. Eta orain gure dantzariak zortziko dantzatzera aterako dira. Eta hasta ahora dituzte boletak salgai, bai? Orden animatu eta erosi.
daude txistorren tokian, eta daude hor batzuk ere bai hortik sartzen. Bueno, honen gure dantzariek, gustuko dituzte Olentzero eta Maribaruki. Arratxoki, berezi dute txalo bero bat direk, Arratxoki ezatu dute. Zero zalikoa, egin izatu dugu hau. Horrela, segitu bat dugu, dantza, kanta, eta gure kultura zabaltzen eta indartzen, berez. Eta hau baditugu, omen urduritazunak. Zure izan berez? Nire bai. Zure ere bai inbestute? Eta txok eta batxok ere bai. Badakit, bakarren batek kaldi duen, ja ikusi dugu gero pario. Gero baldinen dugu nintzen hori, ia ikatza ere jarri duen. Uste, Badak, inbezan, zaki nekezi ditu? Bueno, igual equipo no va a enseñar eso. Aquí. Bueno, eta orain, horiek ez luzatzeko, hasiko gara orain lerroaren dugu, hasiko gara gaurre, eta helduek, eta nahi duten guztiek, Olentzeron gara urbiltzen, eta pizketa, hasiko gara guzti honetan.
Horretu nazi, badirela, saski, edarro entzuten zazteratzeko, eta hortenako boletuak salgai dituzue, euro batetan, hori diretan zailan da,
Thank you.